Astelenero hemen biltzen gara, baina gaur berezia dugu, gaur manifaia txiki bat egingo dugu, hemen joango gara parlamentora, hor irakurriko dugu mezua, eta gero zafetati bultatuko gara. Pues zer dela eta, pues mila larogeikoa, pues lehen gogunen parlamento egon ginen, taldea, badago plataforma bat mila larogei orain, eta hori da pizka bat, pues bueno, gutxieneko pentsioa mila larogeia gutxienez izatea. Hori oso, bueno, bizitza igo da asko, baina orain badaude emakumeaz. Nafarroan badaude 51.000 inguru pensionista, 1.080 euro minio gutxiago kobratzen dutenak. Eta horietako 166 edo emakumeak dira. Orduan, eskatzen ari gara ja, badela garaia eta ja eman mordutela hori gutxienez, eske, claro. Hori baino gehiago izan marko luke, baina, bueno, momentuz, hori baino gutxiagoko badire. 700-800 euro kobratzen dutena badaude, eta hori da lotsagarria. Eta emakumea zergatik gehiago, urteetan egin dugulako zaintza, doainik, egin dugu servizio bat gizarterako, eta gizarteak zor badu emakumeekin. Eta orduan ja nahiko da. Pensionista, aurrera! Pensionista, aurrera! Baitare, esan nahi dugu, datorren larun batean, arratzaleko bostarritan badugu manifa plataforma honena. Zeba daude, badaude, poso hogei talde bino gehiago, tartean sartuta daudenak, eta baluartetik atega da bostarritan, eta gero, poso hori. Eta horren animatzen dugu jendea, pos, aldik eta gehiena tortzea. Ze hori da gure rebindikazioa, baina, klaro, ikusita nola daude gaur egun langileak ere, gaur egun gazteak ere, soldata, oso txikiak horretzen dituztenak, orduan lortu behar dugu hori dena igotzea, eta Nafarroan berez mundu guzia behar dugu bizitza duina, eta bizitza duinerako ze behar dire, pues dirua behar da. Eta, bueno, nik uste dut animatu eta dena protesta, eta jarraituko dugu lortu arte gauza hauek.